Barkatu eragozpenak, ea argia lehenbailen itzultzen den, saioarekin jarraitzeko. Oraingoan hiltzailea ez da maiordomoa izan. Etorri, paia eta egaina. Zoazte jende artera eta ea argitzen diguzuen ilunpean gertatu dena. Hau da gure ikerketa, jarri dezagun arreta, baina hasi baino lehen, gauzak argitu hemen, Sherlock Holmes ni izango naiz, zuibili aurpegia laiz, ta Watson doktorea, izateko orea, emango dizut ta ados bengaba, goazen bengoz, eta hasi ikertzen, jendea harrapatzen, norregun demen lehenago norbait ikusitanago, esan ezazuarin guzti argitu dadin. Honek ez du ezer esan nahi, zer egin behar dioguai interrogatoriora, igual eraman oba, tan galdetuko diogu, hiru edo talabordu, benga etorri nirekin. Guazen bai harin, enfin, segi ezaztu andoni, nire etzait gehioko meni, gero etorriko naiz, oso arpegi alaiz. Bueno, bueno, gero arte, segi hornitaz aparte. Detektibean sasoia, hause da tipo ligoia, ez digu ezer argitu, tamanitak egin ditu. Eta ni bakar-bakarrik badet norbaiten beharrik, hiltzaileen nor ote da ikusteko aukera, gizon zintzo aukeba, hau buru soila da eta ez hiltzailea atleta, ni bezalako kopeta. Begiratu besterantza eta badut esperantza, zuzera susmagarri, ilea duzu gorri, ta arpegiare bai, orain txe urduriai, ipini zera senyora, ta hola ez goa senyora, baina zure etzera izan, Xabit paiak egin dungizan, nahi aldezu etorri, ez zaite jarri larri, alde ontara begira, susmagarri gehiot tira, hemen dagoen rubia, ez aipatzea hobia, hasia dago dardarka, susmagarria zenmarka, ai, oiua entzunda, altzabiltza entxunga, atxilotoko zaitut, sospetxe batzuren truk, Espainian egiten da, ta garzonen leyenda, alperrikan ez degu oroitua gaudegu, bueno tira, gorasio, hemen dago inasio. Aizu Andoni, hau ez da, nik katxeatu dut neska, ta egin dut gogoeta, ui parkatu, brageta, ez bera ez ez da izan, zinegina didan gizan, ez dula ezer egin, ta kontatu du harin, bera segitu dezagun, badago amaika lagun, hemen gaur aztertzeko, edota ikusteko, adibidez lerrontan, ze ikusten du nik bat lotan, aez, serio dago, ba orduan akabo, igual hemen gertatu da, lehen entzun den oiura, etzinen altzatuko, tan eskaz apalduko, ze klaro gizon handia, oso handia alegia, harri jasotzailea, ta alako alea, eta neskaz apalduta, oiua, ondo batuta bota, behar kanpora. Bueno, igual izango da, baina ez dute aurpegirik, jarraitu dute bizirik, hortaz ez daude hilda, benga segi begira. Sherlock Holmes, Sherlock Holmes, zu isiltzen ez da errex, baina ez zaude ohituta, aldrebez daukazun lupa, buruak behar du gora,
zerbait egin beharko da, alde honta etorri nadin, peskizabaren batzuk egin, hemen dagoen txaketa, argatik zila beteta, propilo jarri aldezu, beldurturik anzaudezu, jenduko dut hemendik, guarda sola oraindik, ta senarran jertzea ere hemen jartzea, ligatzen ez dago xangur, saiatu naiz baina agur, egin den daiko alana nere bihotzeko dama, etor nadin alde honta, venga Xavier, pelota. Bai, bai, bana torrona, behituze bikote ona, hau dator presoz jantzita, jabado gaizkile pinta, edo preso hartzeko eta eramateko, tau errudunda seguru, ilargia lapurtu du, hau delitu handia, ta aurrean argia, baina errudun ez dira, jo egoatzon ze movida, ta nor gendu norduan, ez altzen inguruan, nortzegon hemen lehenago. Inorrez. Inorrez bakarrik nago, joetia margia, egintzazu magia, urrengoan gonbidatu lagun bat, eskutik hartu eta ekarri ona, gero egin gizona, gero euki zeme alabak, pasatu eguntagabak, eta erretiratu, hause da jubilatu, eta ondoren bueno, bueno, hortik aurrera fenomeno, segi ezazula zai, ez dizut kontatu nahi, baina beti bada berdina, egindaigun alegina, orduan zer pasatu da, zertzen lengo jugura, ni neu naiz aklaratzen, oiua lazgarria zen, oiua gendun ozena, ta eginduna orain zena, kulpablerik ba aldago, ez deta urkitzen akabo, hemen dago kamara, grabatu dezu ara, zein izan da, egile garbi esan da, ez aldezu grabatu, bada nahiko pekatu, gaur egunean den dena, kamarak hartzen duena, ta une importantena, iesi joan zaiena. Egon zaite Andoni, begira bainagoni, badago hemen eskutuan, berez beharrezten lekuan, zer gautik zaudezu hor, hain isilik ta jator, ez etorri behar duzu, interrogatzeko aizu, etorri Andoni ona, hause dugu gizona, eseri hortze erdian, eta galderak agian, zeari zinen egiten, zarri ezpaita jakiten. Jarriko diot fokua, hau ezpaitegu tontua, fokua jarrita gero isiltzerik ez espero. Baina izu fenomeno, orduan zu poli bueno, ta nahi berriz poli malo, eta bera txori malo, zeari zinen egiten, benga esan aztak irten. Ez bai duzu aldegingo, eta ez dugu jakingo, ez badiguzu esaten. Ez dezu ez zer esanik, tal lagunduko dizutnik, nere lagun salvajea, polizian pelajea, baina nien aiz berdina, baizik tipo atsegina, relajatu altzera, orain txedut aukera. Zer gertatu zaigu hemen, ia aklaratutzen den. Ez ez ta ez ez redio, beste gauzarik ez dio, hemen dikan banoa, hau ez dugu sanoa. Baina beltzez du jantzia eta hiltzeko antzia, igual ekarriko zuen, pentsa ezazuaren, jo egoatzon ez aldegin, edo ez joan ainarin utzi niri lehenago, ni jefe gindanago. Hortaz nor dugu errudun, ea aurkitu dezakegun, hemendik orain adi, Andoni eta Xabi, errudun ez diren denak, hau da hemengo honenak, eskuak gora jaso, mesedez mantxo-mantxo, errudun ez pasarete, benga ulertu daiteke, eskuak altxarin, kontu argitu dadin, eta erruduna arren, gelditu horrela pozarren. Eta bestea gora, ez joateko inora, ta orain hasi txaloka, eskua, eskuan kontra, eta segi dezagun,
Andoni arren jardun. Erritmo hau da polita, badauka ederran pinta, hiltzailerik etzen baina, bai paia eta bai egaina, hemen gora eta bera, sospetxoso tankera, gehienek zen eukaten, bukalaren norketen, azkartxio, azkartxio, besterik ez dedezio, topera egitea, aipuliko maitea, horrein zaila ote da,